Bueno, venga, upa, Orain dela 7 urte, pentsatzen genuen eta esaten genuen gauza berbera esatera, etorri gara. Hasieratik gu bagenekien gaur epaituko dituzten hauek ez zutela errurik. Guk sinisten genuen benetan errugabea zirela eta euskararen alde lan egitea besterik ez dutela egin, orain ez den bizitza. Eta hori berori errepikatzera gatoz eta esatera gizon hauek libre utzi behar direla, egunkari hura etzela inoiz itxi behar, eta euskal kulturak ez duela gehiago behar honelako erasorik. Zoritxarrez, aspaldian honelakoak eta antzekoak gehiegi gertatu dira, eta hori bukatu egin behar dago ustez. Euskarak eta euskal kulturak ez du hori merezi, eta gaur hemen inputatu bezala dauden hauek, horre partaide dira beste asko bezala. Eta uste dugu, bakarrik gerta daiteken gauza hemen asoluzioa dela eta behin betiko ustea hemen gertatu dela. A nosotros nos consta, porque vivimos allí, cuál es la trayectoria de los imputados, que su vida ha sido dedicada al euskera y en euskara. Por lo tanto, sabemos que hoy van a entrar por la puerta de la Audiencia Nacional con la cabeza bien alta, conscientes de que son inocentes y de que nosotros, los que vivimos con ellos, les sabemos inocentes. Uste dugu bederen, besteak beste adierazpen askatasunaren eta informazio eskubidearen kontako salaketa gogorra eta funtsean ere euskara eta euskalgintzaren kontako eraso bortitza eta hori guztia salaketa. Bueno, hemen aprobetxatuz bilera batzuk nituela eta Madrilen etorri gara babesa, adieraztera. Eta ia behingoz disparate honekin bukatzen den. Ez disparatea zentzu horretan esatzen dut. Ez hanka ez buru ez daukala. Eta, bueno, espero dezagun behingoz, urte asko pasarira. Eta espero dezagun behingoz honekin ja bukatu alizatea. Nik uste dut ezinbestekoa zela ona etortzea, egunkariaren sarraskia egin zutenean ere hemen izan ginen eta gaur ere ezinbestekoa zen gure presentzia hemen. Nik uste dut garbi dagoela egunkariarekin gertatu zena ez dela estatu demokratiko baten gertatu daitekeen zerbait eta gure elkartasuna adieraztera etorri gara. Espero ezagun gauzak ondo aterako direla, fiskaltzak ere erretiratu egin badu, gure ustez nahiko esanguratsua da hori, baina garbi dago Espainiar justizian ez dagoela ezer esaterik aurretik eta gure esperantzak, gure itxaropena hor dagoen arren, ikusiko dugu zer gertatzen den. Baina edozein modutan nik uste dut ezinbestekoa dela euskal gizartearen babesa hemen adieraztea, larun batean Bilboko manifestazioan ere gertatuko den bezala eta jakin dezaten gutxienez herri oso batek ez duela ulertzen egunkariarekin gertatu zena eta ez da ere beste gauza askotan gertatzen ari dena. Vale.